Pasaden igandean zaldi lehiaketa estua izan zen feria eguna ospatzeko Altsasun, Nafarroan. Urtero bezala, urriaren 3. asteak hainbat ekitaldi bere gain hartu zituen herri nafarreko feriak burutzeko. Ganadu haziendak, azokak, elikagai sortak, erremintak eta bar luze bat. Herritarrek era guztietako beharrak asetzeko aukera izan zuten igande goizean. Ohikoa izaten denez, eguneko jazoerarik garrantzitsuena ganadu lehiaketa izan zen. Aurten, zaldi hazienden artekoa izan zen txapelketa, nun 19 ganadutegi aurkeztu ziren osotara. Haien artean 75 ale ezberdin ekarri zituzten herritarren gozamenarentzako. Hala ere, aurtengo edizioan lehiaketa foruen plazatik Zelai kalera pasatu zen, segurtasun neurriak zirela medio gehien bat. Zaldi txapelketan, 7 azpimaila ezberdindu zituen epaimaiak. Azitarakoak, behorrak, kumedunak eta kumerik gabekoak, 1 eta 2 urte tarteko zaldiko eta behokak, eta azkenik 2 eta 3 urte tartekoak. Zelai kalea jendez betetzen zijoan bitartean, abeltzainek bere aleak aurkezten joan ziren. Kategoria guztiek norgehiagoka estuak erakutsi zituzten.